Esan bezala, hasiera batean, pozik gaude Maria Txibitek investidura gainditu izana, eta akordioa lortu izana, gure akordioa ez dela, errepikatzen dut askotan, gu ez dugu parte hartu negoziazioetan, eta akordioa ikusita, ikusten ditugu gabezi asko. Baina Euskal Herria Bildurentzat nik uste dut investidura abia puntua dela eta ambizio osoz bagoaz datorren legegintzaldira. Ilusioa handiarekin eta orain indartsuagoak garenez, orain 9 parlamentario gara, Nafarroko parlamentuan, 3. indar politikoa, eta nik uste dut ireki dela aukera leioa bat Euskal Herria Bildurentzat ambizioz jokatzeko. Ez da gure akordioa esaten duzu, baina zuen botoak ezinbestekoak izan dira, eta batzuentzat nola baita esan da merkegi eman diozu da besa Maria Txibiteri, exigentzia ondirik mai gainean jarri gabe. Gure lehen helburua da eskuinari atea istea. Eskuina geratuko da oposizioan eta 3. legegintzaldia izanen da. Hori da funtsezkoa. Uste dut arduraz jokatu dugula. Hala ere eskuina kanpoan ustea ez da nahikoa. Uste dut ambizio gehiago jokatu beharko dela legegintzaldi hau eta denetaz hitz egin beharko dugula uste dut. Gure lehentasunak ere mailaren gainean jarriko ditugu eta gure helburua da gure lehentasunetan edukietan aurrera egitea eta esan bezala bagoaz ilusioarekin eta ambizioarekin. Ambizioa ze puntutan? Zehazki, zehatzetara joan da. Gure lehentasunak zeinek diren argi dago. Zerbitzu publikoak indartzea, eskubidetan aurrera egitea, nola ez hizkuntza politiketan ausardia haundiago aurrera egitea, hizkuntza eskubideak nafar guztioi bermatzea, eta gero autogobernuan sakontzea eta ambizio haundiagorekin lan egitea. Horiek dira gure lehentasunak eta trantsizio ekologikoari aurre egitea, baina larrez. Lehenbailen. Hizkuntza eskubideak bermatzea diozu, baina Maria Txibitek behin da berriz esan du legearen barruan egingo dituztela aldaketak eta gaur egun zonifikazioarena ez dago laikutzeko egoera batean. Nik uste dut 40 urte ondoren bada garaia zonifikazioarekin amaitzea eta nik uste dut marra gorriz ezin da aurrera egin. Horregatik diot guztion lehentasunak mailaren gainean jarri beharko ditugula eta uste dut geroa bairekin elkarrekin lan egin dezakegu aurrera egiteko guzti bi talden artean Euskal Herria Bildu 9 geroa bai 7 zenbakiak horrelak dira. Hala ere onartu behar dugu parlamentuko gehiengoak nolakoak diren eta nik uste dut gizartean ere aldaketa bat beharrezkoa dela eta nik uste dut lana handia dagoela egiteko kaletik eta eremu sozialetik hizkuntz politiketan aurrera egiteko. Horrekin zer esan nahi duzu, esaten duzunean 40 urteren ondoren urratsa emateko garaia iritsi dela, proposatuko duzuela zuek lege aldaketa bat parlamentuan? Guk beti lan egiten jarraituko dugu, esan bezala, hizkuntza eskubideak guztioi bermatzeko eta aurreko legegintzaldian ez baziren murrizketa gehiagorik euskararen arloan, esan behar dut, Euskal Herria Bilduri esker izan zela gai izan ginen D eredua zabaltzeko eta gai izan bazeuden murrizketa batzuk planteatuta euskaldun edabideentzat eta gai izan ginen hori iraultzeko. Beraz, gure ekarpena garrantzitsua izan da, nahikoa ez. Eta lan handia daukagu aurretik datorren legegintzaldian eta tinko lan egiten jarraituko dugu. Hori da zorua, hori da gaur egungo egoera, baina esandakoa hori baino gehiago egingo duzu zuen planetan aurreikusita dago ekimen zehatzak aurkeztea? Bai, investidura da gauza bat, baina investidura gainditzea, esan bezala, da gauza bat, baina gero irekitzen da bide bat, 4 urteko bide bat,
lan egiteko. Eta noski, jakina, egingo ditugula, ekimenak, eta lan egiten jarraituko dugu instituzioetan. Baina esan bezala, indar haundiagorekin lan egiteko instituzioetan funtsezkoa izango da kaleko karriketan egonen den lana eta mugimendu sozialen lana guri indarra haundiago emateko. Autogobernua beste puntua dela esaten duzu. Autogobernua sendotu behar dela. Alderdi Sozialistako presidente batekin Nafarroan hori posible da? Espero dut, baietz. Autogobernuaren arloan badago oso potentzial haundia. Eta beti esan dugu, hemen, Nafarroan, erabaki nahi dugula dena. Herritarrein eragiten dioten gai guztietaz, hitz egin beharko da, eta erabaki behar dugu hemen, batez ere jendarteak hobe bizitzeko. Beraz, ambiziorekin joango gara ere autogobernuaren arloan. Autogobernuaren arloan sakontzeak esan nahi du Nafarren erabakitzeko eskubidea albidetu nahi duzuela? Bai, Nafar jendartea heldua da, eta erabakitzea dagokio, ze nolako harremanak izan nahi ditu, estatuarekin eta beste Euskal Herriko herrialdekin, bai. Eta nola egin nahi duzu hori, galdeketa baten bitartez? Bai, galdetzea da bidezkoa eta zuzena, bai, guk uste dugu baietz. Baina hemen ere parlamentuko zenbakiak nolakoak diren guztiok badakigu eta ez da bat ere erraza izango, baina ambizioarekin jokatuko dugu. Negoziaketetan etzarete sartu, behin eta berriz esan duzu, sinatu den gobernu akordioan etzaudetela, baina honi buruz, erabakitzeko eskubidea buruz, autogobernuaren sakontzari buruz hitz egin duzuen Maria Txibiterekin, egin zenuten bilera horretan? Ez dugu parte hartu negoziazioetan, ez dugu parte hartu akordio horretan, gure akordioa ez da, baina aukera leioa da, potentzial haundia dagoelako, lau urteetan zehar aurrera egiteko. Akordio horretan badaude gabezi asko eta oso garrantzitsua, euskararen arloan, autogobernuaren arloan, fiskalitatean, berdintasunean eta horretarako lan egingo dugu. Zer esan handia eman zuen Iruñako udalaren osaketak eta orain zuek Maria Txibiteri eman diozun abstentzio honetan lotura ikusi duenik ere bada, zer gertatuko da Iruñako udalean hori buruan duzuen aldaketaren bat etorri liteke? Guk beti defendatu dugu indar aurrerakoi bozkatuenak lidergoa hartu behar duela erakunde guztietan, bai Nafarroako gobernuan, Maria Txibiterekin, kasu honetan, eta Iruñeko udalean Joseba Asironekin. Beste gehiengoak egon badaude, beste gehiengo aurrerakoiak eskuinaren aurrean beste politikak egiteko eta herritarren mandatuari ez diote erantzunarik eman. Beraz, hori pendiente dago. Gu beti prest egonen gara hitz egiteko eta esan bezala indar aurrerakoi bozkatuenak lidergoa hartzeko Iruñan ere. Hori ez da gertatu? Hori gertatzeko zentsura mozio bat sustatuko duzu Iruñan? Nik momentuz ez nuke hori aipatuko, uste dut garaia dela lan egiteko, oposizioan bada arduraz lan egiteko, orain arte bezala, baina berriro diot, prest gaude hitz egiteko eta bueno, ikusiko dugu, uste dut borondate politikaren kontua dela, ikusiko dugu. Laura Aznal, Euskal Herria Bilduren zerrenda buruan, Nafarroako Parlamentuan, eskarrek asko. Eskarrek asko zuei, plazera hundia. Eta deskansu egunak aprobetxatu. Mila esker.